Bidea zein den gauden egoeran gatazkaren ondorio guztiei heltzea eta horrek esan nahi du presoei ere begira jartzea. Presoek eskubide batzuk badituzte eta eskubidez gain ere ustez denon bete beharra da horiek ahalik eta azkarren etxera ekartzea, bakeak ere bidea egin dezan. Bakoitzan atzetik bestea, bizikidetza jarrita elbide, denak eskubide denen jabe, bide baten zailena da astea, herri gaztea, luze bidea, gelditzeko bat ere astirik gabe, hasia da sentitzen ekea, talare oinez izan arte libre.